gertatzen zen, amesten genuen, eta bagenekien urte terdi leheno emantziolako ituz bat, gizon hori ez zela ondo eta iten zutela mantendu bizirik, ministruak eta hor zirenak nahi zutena egiteko, baina zu barrendik zaten zenuen, hau hiltzen denean lortuko dugu, zertik ni dena lortuko dugu, eskubide pila bat lortuko ditugu, inusentia ginen. Zertik ni joaten izen maiatzaren lehenian Donostira manifestalitara eta esaten genuen gizon hau hiltzien listo, baina gizon batek ez du ematen goberno bat. Eta ondoko egunetia konturatu zinen, egun hortako posa, ostras, zer? Eta hor ziren Arias Navarro, Martin Villa eta hoi edenak, eta karo, ez ziren partidorik eta zer, baizik antzen gobernu bat. Eta hoi manejatzen zuten, eta orduan gelditzu zinen flash batean. Osea, lehenengo posa, eta gero flash bat. Harrapatu nindun ni etxian 4 urteko mutxiko bat eta urtebeteko mutxiko batekin. Orduan agintzen zutena egiten. Esan bihartzen nun etxeko Andre, familia aurre atera bertzen nun, senarraren menpe, ezin zenun kontu korriente bat ireki, lanea joan behar bat zenun, senarraren baimena behartzen nun, edo zer gauzatako senarraren sinadura behartzen nun. Zuk behar bat zenun sinadura bajarri, haren baimena behartzen nun. Bai, elkarri deitzen genion, egun hortan nik laguneki deitzen nion, eta bueno, Arias Navarro esan zuen, Franco ha muerto. Franco hilda. Al izango behajun manifestalitara, al izango du izatak zer egin. Eta gero ondoko egunean flaza. Baina, bueno, zelebratu gendun, txampainan gendun, hori bai. Eta nik esan nun, nik besteen kontura lan egin behar dut. Eta hola zin itzen lanian, eta emanion buelta eta movida guzitan ibili naiz. Eta oain ere nabil emakumean eskubidearen borrokan. Bai, zaitik oain dikan ez dugu eskubide berdina. Osea, legez bada, baina gero realitatean, enpresa pribatutan eta ez dute eskubide berdina. Publikotan, baina bestela ez dugu eskubide berdina. Bai, berak pentsazu zerbait egin behar bat zenun, aitaren baimena behar zenun, eta gero senarraren baimena. Gizonari psikologikoki eman zitzaion indar bat, sinisten zuela, guri eman bat zeguten, gauza bera ingo genuen. Eta, klaro, emakumea berriz hor kokilduak eta beldurrak. Nik senarra nahiko hona nun eta lortzen ditun gauzak. Emakume asko gaizki pasa dute.